Ongi etorriak Jula podcast ontara. Euskeraz zuekin eta gainera gaurkoan bi maisu handiekin. Alde batetikan Fausto Larrinaga, aurreko batian txik-txaken ere izan genuen, Zulaika lehenarekin batera, eta Faustok ez du aurkezpenik egin behar, baina bazpare esango dut, bere garaian pelotari bikaina eta erretirua hartu ondoren Lekeitxon maisulanetan ibilitakoa. Bere eskutikan hainbat pelotari pasatakoak eta besteak beste, aipagarriena behar bada Aritzerkiaga. Eta gurekin da baita ere Jokin Arbe, beste maisu bat pelotaria, aktiboan dago, esataria ere bai, EITB-en hainbat alditan, oso aipamen komentario aberazgarriak, entzuleentzat, eta maisua zeren daukar sensazioa gaur bihar Jokin Arbe eakusten hasiko balitz, badaukala zer erakutsi. Ongi etorriak Bijoi, Fausto eta Jokin, zelan zarete? Ondo, eskerrik asko. Ondo. Fausto, espero ondo gotia. Bai, Fausto, ez dakite nerekin ados zauden, baina Jokin Arbek jokatzen ikusi, nola jokatzen duen, zenbat dakien, maisu hona izango litzateke ere bai, Bai, ikusten jako zera, bai. Eta nigo dut. Jondana faltezen jako nitzeko gure aukerak, gure aukerak. Bai. Batu bertara joan, egunero jokatzen, berau ikasten gelditu zen hemen, pelotan berton jokatzen, eta jaulantimen, aldabenin partidoren batu jokatu. Bueno, Fausto, bere aukeratxua izan zuen Jokinek Danian, ibilitako da, apur bat, baina gehiagin ez, baina, hango esperientzia badauka, Jokin? Bai, bauket, laburre baina bauket. Eukine ban aukeria, aurretik juteko bai, hori badakiz aukeria, baina ikasten dago zinen hemen, da iramen platzen hori hemen gelditu zinen, baina gure, nik etan dut Jokin, txanbazan pelotari bat guzun gini modura, egunero kantxan, gero anegotezak kompetentzia. Zan guke, temporadia onain beruziatek geldu bat. Zelan, kontrato bari gelditzen zinean, ero zure kontrato soldata esan juten gora. Zan espaziatu litzen temporada hon bat. Horren guke kompetentzia handiz egon zan, da entrenen beruziaten gendun, igual, ni akordatzen ez, matinezak oixin jokatu, arratzaldeko funzioen orduko barriro entrenaten zuten iten ni. Beste funzioen horretik entrenaten. Zer esaten, ni amo zutera zinitazestan, buru bat atzeratuta, ez dikin orduan, entrena bihar, entrenaten ebanik asko. Jokinek, gure aukerik joan hori egunero fontoian da hori, maila hori moko gala. Pelotari asko ikusten dora zenak. Jokinek jokatzen da benak, ero aficionatu mailan da bizinak, hori faltezak. Kordo faltezak, kordo asko zartu. Asko sartu da, Boikotxeak urdu asko sartu da, Lopezek urdu asko sartu da, zaiti jokatzen da asko, Horte fakultade batzuk, iziko batzuk ukidea benak, honek, Lopezek eta honek ere. Goiko, ketaz, Arbek eko honen, goiko gorpuntza eta nipe bai, apur batek egiago jokatu garen. Beitu, Fausto, aurreko zapatuan, larun batan baldan, Donostiako balda pilotalekuan egon nintzen, eta atera nintzen sensazio batekin, merezi dula 12 euro hori patzia, Jokin eta xalegi bakarrik ikusteagatik. Zeren, hobeak behar bada egongo dira. Ez? Ez nahiz esaten hasiko honena diala, baina jokatzeko estilua, ez dakit, ofizioa, gogoa, hori ez da beti ikusten, ez? Orduan, galdera badakat Jokinentzat, egin genuen saioa Faustorekin eta nire anaiarekin, entzuna daukazu kostadiluari buruz? Zati bat bai, osorik enaban entzun, Hartzek egitxo hot kotxen noien, baina altalizon denporak itxikin abil da. Baina hartzek alegintzen azartzero zatitxo bat entzuten.
Faustori kostadilua kendu, eta nire anaiari kendu, beso bat kentzia bezalako alizateke ez, eta zuri ere, aurreko zapatun, kostadilotikan, joder, batea eta bestea eta AC errepertorioa, eskopeta bat balitz, repetidora oitako, pajilera bat oitako bat izango zinen. Ba, besterik ez dugu, Hoxe dugu. Eta, bueno, bai, alegintzen da, hoxe erabiltzen, bai. Bueno, Jokin, akazu denbora asko gurekin hauteko, ez? Beste ordu erditxo bat, edo 40 minutu, ordu, aprobetxatuko dugu gure artean zaudela, hori, zuk txapelketa bat jokatzen aizea Kutxabank Grand Slama Donostian, beste aldetikan Bilbon Iron Cup jokatzen ari dira, eta Fausto han telebistan, armailetan, han ikusten dut beti, eta orduan gerosio, kontatuko igu, zer ikusten nahi dan, o zer dan azpimarragarriena Bilbo aldetikan. Jokin, bi hiriburu Donostia eta Bilbo batera, bi aukera, bi kuadro desberdinak, egoera hau onuragarria da, Jokin, ez dakit busti nahi dezun, edo zer esan nahi dezun, hain justu, du parte hartzen aizealako, Donostiko kuadroarekin, Jaialibe enpresarekin, kanpotikan ikusita begibistakoa da, beste promotorarekin, beste pelotari batzuk sartzen direla. Hau, nola ikusten duzu, pelotarientzako onuragarria da, adibidez, bakar batzuek ez dakazuela aukera edo ematen du Winterra jokatzen edo beste liga hortarako txapelketetan sartzen, ze valorazio egiten dezu Jokin? Bueno, nik pelotari ikuspuntutik alde batetik ikusi aldot, onuragarrixe bai badala, enpresa batekin jokatzeko aukeri ez daukenak, igual aldabelako auki, beste batekin jokatzeko aukeri ez, ikusten dut, ate bat geixa moduen dauela zabalik. Bestalde, ulertu leiketena da, enpresak azkenien, pribabek dizela, eta bakoitzak beran interesen arabera aukeratzen da bela ez, pelotari bat, edo beste. Onuragarrixe, galdera askoren erantzuna modun ez, segun ze ikuspuntatik ikusten dozun. Dana balego, edo danok aukera bardinek ukiko bagenduz batekin edo bestiaz jokatzeko, nik ustot hori zengo litzakela onuragarrixena. Baina momentuz behintzet, enpresako lan funtzionatzen dabe, eta pelotari modun, onartzi besteik eskaku gelditzen. Zaletuok, jarraitzen degunok, sensazio ematen dit, hori, ez daukagula aukera, honenak denei aukera berdina emateko, Fausto. Nik ez dakite nola pentsatzen dezunzuk, ez? Adibidez, zergatikan ez, Jokin Arbek edo Ormaetxeak, edo Atain batek, edo Erik berak, ez? Justu lengo zapatun ere jokatu zuen, da nik ikusi nun sasoi betean, oso fizikoki fin, jokoarekin, begibistakoa da, maizago jokatuko balu, emaitza hobea edo, ez, emango lukela, baina alde hortatikan, pixka bat ematen dit, jarraitzaile bezala, diskriminazio puntu batek ez du ekartzen egoera honek. Nik ikusten dut enpresa bizien arti zeo zer dagoela, bananduta dago zela, eta igual, ez dut ikusten, distantzia handizia ikusten dut batetik, batak beren aldera tiratzen dago, besti beren aldera, ni ez dago asko sartuta, ni ez dago enterata hori, baina zeo zer bai enten dutena hori, eta horrek ez da laguntzen azkan nian, nitzako jaiali behotia, ona da, nitzako. Ere gutilak, arbek eta honek eta gozena jokatzen bertan, ormatxeak eta dagozena, aukera bat pelota munduan jarraitzeko. Profesional, erobini genti, ez da bardin, 20 pertsona zueltoian jokatzia, 200 pertsona, 200, 2000, 2000 pertsona. Genti beti beste bizitzasun bat emoten.
orduan, leku topa berdiraz, nundoian jetia, Donostian un momentun lehen esan duzuna etxik, Juaninak, esan duzu izan lehen hori, 200 persona, inguru. Deportibo, por ejemplo, Deportibo nintako bete etxen da. Deportibo da leku bat nintako ontoia beteko ditzaten da. Baina, bueno, nik ikusten dutena, honek, aparte, eramanen jokatzen dozinetatik, beste pelotari batzuk egon berdizela, eta horrek aukerik da bela jokatzeko. Eta hortik ganera, gero Winter Series jokatzeko, eramanera jokatzeko, hortik pelotariak aldabela aldira, zela egon prest jokatzeko gero, eramanera momentu baten Winter Series jokatzeko, edo Bilboko txapelketa, edo nungua. Eta askotan, dago sekarten mutilak, Magic City-txik pelotari batek, bihar dau, Magic City-tik horretxa ona, hilebi bir dago entrenatzen. Apur bat, ipintzeko, zikusi da goizerrik joku dago, goizerrik Magic City honenetadiku da. Eta ze pasada, ez dago emon mailia, emon berrezen da, bena, zeo ze bihartzen izan jako, nik izan da modura, pelotin bila juteko, sasoian metro bat kontatzen izan jako, pelotin jokalde jetzen izan duten inda, claro, distantzia diferentik, zan, Magic Cityn oso bi asko lokatu zago. Opostu behin motoz, lan zagoz, bitxiko bera kolokatzen doak iso, entzambila honetan brutalietan, claro, gubidun beza, distantziak luziago diraz, atzera botateko beste injar bat behar duzu. Ikusten jakon, por ejemplo, goizerrik, intzako, dana emana gaten dago. Berak, rebesaz, mi erreboti alde biletatik, baina, hori, ondo jokatzen da, pelotalaria dela, gan honena, Magic City, kosten jako, da mutila preocupada entrenatzen danian, entrenada 6 entrenamentoen ditut, baina nintzako 6 entrenamentoa zesari pintxi. Gero dozu, hilebete, bi hobeto hilebete baino. Claro, hori aukeri noret dauko, norek daukori hilebi entrenatzen. Claro, berak, jokin iaz, jantzi zenun Donostiako txapela, xalegikin, ez da? Ez, ondarrebiku benik. Xalegikin ales egira hasi ban. Ales goiteak. Eta zuk ondarrebikua oian errekin, ez? Bai. Ez Donosti ez neban jokatu. Bai. Eta gogatzen naiz hemen parte hartu zenula, eta esperantzak bazen itula, hori, ondarrabiko txapela irabazita gero, Winterreako aintzat hartuko zizuelakoan, eta etzan horrela gertatu, ez. Orduan, horratik esaten nun, kanpotik begiratuta, merituak kantxan irabazten direnean, eta beste aldetikan aukera ematen etzaionian pelotari bati, arraitzaile bezala esatezu, ez da bidezkoa. Azken finean, openak, irekiak, izan beharko lukete txapelketak. Behar bada, ailegatuko da, gaur edo bihar, ez? Ematen du, bide bat egiten nahi gehala, eta bide horrek nora eramango gaitun ikusi beharko da. Hor, irakurri dut edo Gernikan jokatzen duten eguenetan o txapelketa hortan, ez? Hortikan aterako direla gero prebiak jokatzeko pelotari batzuk eramanekin. Hori, hala da, nola ikusten dezu jokin? Behitxu, bardine ez, alde batetik ikusten dut aukera moduen. Bueno, kanpo apizio ben jokatzen dago esan pelotari batzuk prebietan sartzeko aukeri dauelako, baina bezalde ikusten dute bai, enpresiek beran parejak ipiniko da bezala prebietan. Orduen, aurre prebia horretatik Gernikeko txapelketa hori irabazten da benak, gero benetako prebietan oso pareja gatxak eukiko da bez kontran. Orduen eskaen gainalko, azkenien hori aukera moduen ikusi leike bai, baina bestalde ikusten dut oso aukera gatzen moduen. Naztauko balitzez, behin prebietan pareja danak, nik ustot beste horreka bat egongo litzakela, baina momentuz funtzionamentu beste erabateko da. Orduan, alde batetik aurrera pauso bat dala esan leike, kakotxen artean?
ez dakit aurrera pauso berba egokizea, ni pelotari moduen, nik ustot aurrera niri tokau bizegate papel horretan egotie eta ez da gauza komodo bat. Ez dakit zelan esan, beste era baten nik pentsatot, adibidez bikotiek naztaute, nik ustot egokitxau izango litzakela eta hori bai izango litzake aurrera pauso bat. Jokin, hor markinan barikutan da ez dakit beste egun batian ere Santi Olabek ipintzen ditun partidak eta abar, horrek nola funtzionatzen du, zeren hor nik ikusten dut, kategori desberdinak, neskak ere parte hartzen dute, eta gero goi mailako pelotariak ere bai, ez? Erik eta Xalegi eta Zuzeu edo, beste edo zein, hor funtzionamintua, helburua zein da? Helburu da zurizko jaztia. Guk hemen entrenamentu modoko bat eitzen dugu, baina zurizko jantzitxe, ez talako bardina ez, beste tentsio bat dauelako, baina, di partidu normalak, entrenamentu modoko partiduek, lagunarteko partiduek, baina, seriotasun puntu batekin. Eta eskerrak horretxe, guk azkenien ez dugu preparetako beste biderik oso partidu itxi eukitxoguz, profesional mailan eta puntu topetako, joku maila onbat topetako, ondo torte jakuz, olako partiduek egizetan. Baina di lagun arteko partidu batzuk, markine meintzet ni neuk txiki-txikitzetik ezagututxua zenak. Eta Santi Olabe arduratzen da, bikoteak ipintzen, zeinekin parekatzeko? Bai, Santi Olabe arduratzen da, markineko kantxeru eta aparte klubeko entrenatzaile eta berak ipintzen dauz. Barri zabalik goten da, hane pixkatasuntu begirozeko eta holan ibiltxe da, Eta eskerrak olako partiduei. Zeren, hor sartzeko ere erreza da, edo neiko lanak esan nahi dut, hainbeste zaudetela, denontzat ere toki ez da izango, ez da? Ez, baina, azkenin beraz kontratuen ipintzi da, deitzu, eta normalin ez da goten arazorik, harin edo berandua beti ipintzen daue benetan, jokatu nahi da bena. Horre, badakit, gaur egun egoera nolakoa da, begibistakoa da, bi enpresa, bi promotora, bat oso indartsua bestien aldian, ez dakazar ikusi programazioekin urtean zehar, baina, gaur bihar demokratizatuko balitz egoera, eta denek aukera berdin aukiko baluten naiz, 35 urte, edo 40 urte uki, beste kiroletan gertatzen da bezala, ez? Hor badaude, nola esan nuke, dibizio desberdinak, baina puntuen arabera batek gora egin lezake, ranking batean igo. Eta ez, oraingo egoeran, klub baten, elite baten, edo sail baten sartuta zaudela, eta horren arabera aukerak dituzula jokatzeko. Berriro diot, badakigu nundikan gatozen, egoera nolakoa zan, orain dela 3 urte, eta sekulako aurrera pausuak egin dira, baina kirolaren osasun beharrian beste pauso batzuk eman beharko lirateke nere ustez, eta bat da, zue bezalako batzuk, aukera okitzia, edozein txapelketa parte hartzeko. Ez apurrak edo ez dut esango, ez dut gutxietxi nahi Donostiko txapelketa, zeren oain itzeingo dugu, nik 3 jardunaldi izan du dira, bitan egon naiz, eta joko maila Fausto benetan goi mailakoa da, Hor dago, beste gogoeta bat, gero partekatu nahi dedana zuekin, edo denbora baldin badaka Jokinek ere bai, bakarren bat kenduta, berdintasuna ikeragarria dela ematen du gaurko zesango nukeni, hor bai eramanen, eta bai aialibekin dabiltzazten pelotariak batetik bestea, oso koska txikia da. Behar bada, eta hori, zuen iritzia jakin nahi dut ere bai da, gutxi jokatzen dutelako eta erreferentziak gutxi direlako. Maizago jokatu ezkero, nabarmenagoa geratzen da zein dagoen goraxio edo beraxio. Baina, Fausto, Aritzerkiaga kenduta, nik ez dut ikusten nola bat bestean gainean, bai, Urreizti, Xerri, daka potentziala, baina lenguan esatezen bezala, gehiago ikusi behar ditut. Ze gogo eta ekartze dizue nereak? Aritzerkiaga nik dut danen goitxi. Gero, bestiak, hor
segun ze atzelarik pitxe eta zut, da segun ze horria, hor ez da, diferentzia handirik ez da pentsatzen dagonik. Jaialibeko pelotadeak, gero eramanekuak, ikusten neuke, egon lehik zeu zer egongo da igual, kasoren batzuta, baina ari ikusten dut, goitxik. López bai egon da goitxik, un momentu honetan, dakit, eskanengo txapelketetan ez dauen beren mailarik unena emon, dakit, laguntasun espadau eukiz, dakit, igual, hombre, Lópezea zontxe benik, aurrelariak laguntzen bota apur bat Lópezek ondik joku dauko nitako. Nagozen atzelariak gine. Baina, gaztelan nik ez dut ikusten bat. Pelotariak badago nahi jaiali, nahi bestin, badago, klaro, pasan dena aukerak. Bat dago leku baten danti. Claro, ez dago zelez, bat ikusten itxurarik batengo da benik, enpresa bilak. Liga bi pinitxak edo azkanin, zeo zerren berlituteke, ez dakit, batzuk esaleik, batzuk alde batetik, bestetik, eta pelotintzako ez dupetaten. Hombre, nik ikusten dutena, jaiali behotia ona dala. Parte eramanetik jaiali behotia, donek jokinek eta dagozen pelotareak urraukeri ikitsi hor jokatzeko bezala horre pelotareak ez dauke. Operarik bai, markinan jokatzen dabe. Nik markinan ez dakizen bat jente goten da. Nik telebistan, YouTubeen ikusten dut asko. Markinako. Danak, batzuk, untxa ezin ondala denpora guztien. Baina, ikusten dut partiduk apur bat hotzak diraz. Igual eurak grabatzen da modura txalu, ez den zuten, ez dago txalor, ez dakit jenti zenbat egoten da. Igual neunago txartu, ero eurak ez den zuten, igual txaluk ez dira zuten. Gero pelotariak jokatzeko hori zainik, pelotariak pelotasun gehiago berdago. Ez da bardin, azpireun pertsona, 2000 pertsona, jokatu, ero 20 pertsona jokatu, 20 pertsona publikun, da entrenamiento bat, turizko jantzitxean. Turizko jantzitxean zain beti da beste dauko, baina jentik emoten da hori berotasuna, hori azpireun pertsona, frontoi beteta, deportibo, itxigora bestakit, ematakun deportibo kabedi, baina horrek emoten dutun berotasuna, ero Winter Seriesek emoten dutun hori 2000 pertsonen, hori zarat, txalua, hori pelotariak hori berdau, hori gustatzen jako pelotariak. Niri gustatzen jaten, anipetan dut bestiari be, jokin diritxo nire be gustako jakela. Zala partit, markinan jokatu, 20 pertsonagaz, edo, takitzen bat egoten dut, igual txartu nago berbetan, Ez, ondo zabiz. Hori ikusten dut, da pelotariak Javier da ikusi duren jokatzen, da horrego Javieraz berbetan egon nintzen denera, ez neban entzun da bera itzu berbetan, egon nintzen beraz berbetan, da nahi neban ikusi, zelan jokatzen da ben, zekasketatik ezaguten neban, beren postura politxeak eta politxeak, nahi zen neban ikusi, da honetan ikusten. Ikusten dut, partidu apur bat, berotasun gehiago, berda, kantxean danemon, berda, kantxean, partidu irabaztera zion, berda, diru jokatzen da guk jokatzen gendu modura Gernikan, diru jokatzen zen, da publikok txartotzen bazen duen broki botate dutzen, da ondo etxezen duen txalua, eta honez dago hori ez dago kasu, ez da jokatzen dirurik, baina falta da jentin berotasuna, ditzako falta jaken marginako partiduari. Beste egun nire honetan, Gernikan ikusten. Zan, Azte azken bat. Azte azkenin jokatu zen partidu da. Hala bi irut ezin izan deban Gernikara eta puntoen sartu nintzen da. Pelotari askoan nire denporetako eta partidu Aron da honek eguazen jokatzen. Aron, Unda, horrek eguazen jokatzen da, partidua, politxo, partidua, ikusten zan maila politxa daukela. Pelotariak, da jentia gustora, ikusten, jentia osan ganera, pelotariak nire sasoguk eta bai, da Gernikako jentia. Hori lortu berritzatek igual, Gernikan, baina ez partido bat bakarrik, gehiago. Markinako partido kostialetako ondo, hor, baina bat berotasuna faltezek, hori jentien. Gernikan ikusi neban, ambiente politxea,
ezak izan behar dugu, baina, da berrota mar pertsona, baina txaluak eta da jenti gustora ikusten, da horrekin eskero igual, Gernikan, por ejemplo, hori eguna, por ejemplo, beti, partido bi ero, jetia, oitxuri hartuko leuko jute, partido bat igual apur bat bajo, partido bi bier diraz, bien jun eskero frontora, partido bi, nik faltan topaten dut, interseries enbe bai, interseries enbenik, partido bat nik bitxi topaten dut. Bai, Jokin, zuk esatari lanetan aitzen zera, ikusi denak ezagutzen dituzu, ja, urte batzu daramazu ze hortan, ez, kirolontan. Zure diagnostikoa, badakit, parte zera, eta parte izan da, igual gatxagoa da diagnostiko bat egitea, ez dakite gaurko egoerak zer ekarte izun burua, ez dakite, zaudete multzo desente bat, eta aukera gutxikin, orduan, nik esaten nuna, López ez deta ipatu, baino jakina, Aritz Erkiaga eta López dira izar nagusiak, batipat aurrelaria, besteak ikusten da pixkate, partida gehiago behar ditula, edo ez dagoela bere sasoi puntuan. Jokin, zuk nola ikusten duzu, egoera poltsa hortan antzekoak zaudete gehienok? Niri personalmente penie bai emotozte. Penie bai emotozte, ze bueno, nire kasu esango zute, baina nik daroiaz, 33 urte dukaz, 21 batekin debuta honeban, eta daroiaz igul amabi bat urtze bai, aztien 5 edo 6 egun entrenetan. Orduen, konstientenaz, eramanetik jokatzen daen pelotari askon kontra, igual barriro ez dutela jokatuko, dauen situazioi momentuz mantentzen bada bintzet, ez euren kontra, ez eurekin. Eta horrek emotozte peniez, azkenin, alkarrekin hasiga, alkarrekin jokatu gu beti, eta horrek emotozte, ze pentsau, guk azkenin, nik ez dut euki inoaz, ez azarrerik, ez ezebez. Baina, kostau bai jate apurtxu bat, egoerara moldatzie. Enpresa bakotxak euren interesak daukiez, eta eukida bez euren tirabirak, baina gu azkenin langile batzu ga, eta nire hori pixkat, kostau bate egoerara itxie, batez be buruz, ez dakizuleko aukera geixi aukiko zuen edo ez, entrenamenture junbidanien, aztin 5 edo 6 egunetan, motivazioa topau naixen, niri personalmente horretxek emotozte penie. Bebai eskertzen dut pelotaz aparte beste lan bat eukitxiek. Deskonektetako eta gauzak beste erabatera ikusteko. Baina hori da nikoi momentu barrun sentzitotena. Pena hori, ezagitelako, lehen jokatu duten pelotari batzukin, adibidez Imanol eta Aritz esan duzu ez, askotan jokatu dute Aritzen kontra eta Imanolekin da askotan, da Imanolen kontra edo bai. Baina ez dakit, 33 urte dukaznik eta ez dakit barriro aukereik eukiko oten, momentun dauen egoerik gaitxik. Eta gu langile batzu azkenean, niri horre doamen eitxuteko lekuen jokatzi guztetagat eta espektakulu emon eta atzantu honakin da ezaguztera jutia. Baina, hori da, barrun oin momentun, sentitzotena. Bai, Jokin, lehen esan dedan bezala, Donostin jokatzen aizea, Gorka Atainekin batera, biak irabazi dituzue, sailkatuta zaudete finalerdietako, ezta? Hain justu, jokatuko dezue, Vicente eta Xalegiren kontra. Nik ondo ikusi zintudan jokatzen, oso, ez dakit, forman zaude, aurkari gogorren kontra ere bai, partidak komplikatuak, baina ondo zu, nola ikustezea kantxabarruan? Fizikoki auspoz eta ondo nabil, baina lehengunen itzen oso ondo ikusi, azkenengo hile terdizen edo, enabil zorbaldatik oso ondo, eta hor nabil, fisioterapeutiaz eta, buelta batzuk emoten, eta pixkate mugatut eta bilurraz topau nintzen, batez beha eskumiak jokatzerako orduen. Errebezez eta ez daukete minek, baina, eskumiak da problemakin nabil azkenengo hile terdizen, eta, hori daukete
hobetzeko, baina ez da nire eskuten dauen danaitzen nabil, ba, ona eta da bueltaka, baina, bueno, momentuz pixkat mugatuten nabil jokatzen. Baina, bueno, jarrera positibo bateaz, ezta? Eta, bueno, gazte batekin nabil jokatzen, gorkakin, eta oso gustora nabil jokatzen. Ba, bueno, dakigune apurre berai erakusten, eta, bueno, beraibe ardurak hartzen erakusten, eta egiz esan, ba, bueno, kendute alor fizikue gustora nabil gorkakin jokatzen. Gorkak 21 urte ditu, ez? Ikusten da, azitzen nahi da, pelotari bezala, zuk dakizunarekin veteranua izan da, ze aholkua emate duzu? Nola jokatzeko, ze pelota klase komeni zaizue? Bai, gorka mutila hundizi da, ezta? Eta errebesa egarra duke, kategorizaku. Atrebizten azutaten, gaur egun, profesional gitxirek daukien errebesa duk erremuti horrek. Eta zeuzer espeziala duke hor, ezta? Orduan, ba, bueno, 56 metroko frontzea izen da Donosti, ba, pelota barrixe erabiltzogu. Bueno, enpresa mundun da motelak eta bakotxin gitxia ikusten dira, pelota motelak. Teorikoki hori, komen jaku guri, gorkak dominau eta banik aurrien topetako, baina, bueno, gitxidaz pelota motelak, eta behintzet barrixe atetako eskatutzet, bueno, neuk atatot, normalien, baina barrixe atatogu, eta eskatutzet atzeko hormareltzeko. Eta eskatu bidani pelota eskatzeko bihurri barik, eta batez be disfrutetako. Bakin eupez berdan gazti izetie, olako partidu jokazio lehengo IRS eta presiño puntu bat dukizunean, eta hoxe zatotet. Atzeko hormareltzeko, pelota barrixaz, da disfrutetako, bihurri barik. Aurkariak, Vicente eta Salegi, Vicente lehenengo jokoan patxal ibili izan, gero bigarrenean hobetogo, eta hirugarrenean galdu intzuten, baina, bueno, ez da pareja xamurra, Ez. Inundik inora ez, biseko ondo. Jokatzen da pelotari segdia, alkarraz begaina ondo konpontzen diela pentsetot, eta burrukan biko da, betiko moduen. Gero beste bat, lehen izan dudan bezala, Erik ondo ikusi nun, jokin. Ez dakit aurreko urtean baino finiago, gorputzez iritu zitzaidan, betiko klase seguridadia entzestea dauka, jode, horri irabazteko, ez dek erraza izango, Ez, dana dakigu, Erikek zenbaki deukezan, zenbakizek ez da usurrik esaten, da estadistikapez eta Erikek horrek oso ona daukez. Bai, ez baino puntu bat goraua ikustot neupe, eta, ba, bueno, haren kontra bixen biko da bai. Tokau ezkero, burrukan eta darri ez gau, ni beti zatot. Aurrelari bateke hogeta marrak itxien ez 12 tanto berak enbitxule, nire bintzet, nire 12 tantuek itxi ezpotaz, enaz gustora guten aldageletara, da pentsetot, aurrelari batek berak enbitxule tantuek eta hortik gora bada beti hobeto. Jokin, lenguan, bai Faustok eta bai Zulaika lehenak, hainbat azalpen eman zituzten kostadiluari buruz, zure arma indartsuena esango nuke kostadilua dala ere, orduan, erreferente bezala, ikusi dituzunen artean, zein da eredugarria kostadilua botatzerakoan, aritz urreizti barrura botatzerakoan, edo zuk zure estilo propio dezu. Bueno, bai, estilo propizio duk, txiki-txikitzetik egiz esan, eskertixen azmi, eskertixet eta gainera zarratu. Futbolin bezkerraz jokatzen eban, eskuz bezkerran az, eskupelotan bezkerraz jokatzen eban lehen. Orduan bentaja hori deuket, igul eskerretzi datorren pelotzi eta postura hori hobeto manejetutela. Eta erreferentze modu, ez dakit bat esaten. Aritzek, dana dakigu hortik jaten da bela, esate baten, eta kostaue oso ondo manejetan da bela. Bueno, lehenko bideo zarra ikusitxe eta igual inklan behazko guztetan jaten. Bai. Fausto, ze garrantzia daukan, lenguan esan zenun bezala, eskerreko besuak, eskerreko eskuak. Eskertia izan da, bentaja ondila, seguramente, segurazki errebesez eta kostadilua botatzea bultzatzeko garaian, ez da?
Ni ez naiz eskartila, nik kostau manejatzen dela, ni ez naiz eskartila, nik eskupeloten dabe eskubiziak jokatzen dela, nire sasoian, baina futbolin eskartila, futbolin eskartila, opina gudura, nire zen eskartila. Baina nik kostau gutateko eskartilak eta rebesa eta kostaua eskartilak hobeto manejatzen dela. Eskarreko eskua importantia. Kostau esan da bena inklan, baina ez dakit joi ikusi badau, inoiz jokile, inklan esan dau. Bai, ez dut larra ikusi, bideotan bakarrik. Bai, ikusi dutu. Itako join kostau esan duen. Join kostaua goragot joteza, kostudia goragot izan, harinago zabaltzen da. Goitxi beradoian kostaua harinago zabaltzen da. Beste, albotik botatzen mozu apuru bat alborago, berandugo zabaltzen da. Naitxa marra, leku bardinen jo marran, marratik urre, harinago zabaltzen da, goitxi berako, eta joik eukan hori. Joik entako, laiken kostaua nazan, Alberti pe apuru bat goitxi, arepe gorago botatu. Nahiko goitxi botatu. Hore esan da ikusi, jokinak hori izan, igual bideoren bat, neupe egitxik, bueno, nik ikusi hori jokatzen, bideoak, berenak ez dut. Horretan da manejatea bat, ne? Bai, jokin ez dakit denboraz nola zabiltzan gurekin jarraitzeko, zuk esan, noiz ziber gaitu zuen, baino bukatu horretikan, Gernikan jokatzear da Nazioen Liga, nazioarteko federakuntzak antolatuta, nik ez dakit, informazio, bai, hor pizka apurtxo bat Facebooken eta agertzen da, baina hor Euskadik parte hartuko du lehen da biziko aldiz, okeraz paragobil, horren berri badezu, jokin, zeinek dauden batean, bestean, ze helburu daukan txapelketa horrek? Bai, bueno, publiko indi ez, pelotari parte hartzaiek. Aurretik, bueno, aurre selezio bat egon zan, bai batien da bestien, Espainian da Euskadin. Eta, bai, gero, ja selezio bat egin da, batetik eta bestetik. Eta bale, lehenko zikusik Euskal selezioa. Bueno, nik uste dut Espainitxik, bueno, izan pelotarezik Euskaldunek dira, baina balen esan dugunez, segun oberak daukezan, pentsamentuek eta politikiai behitzen botze, edo kirolai behitzen botze, bueno, aukera bata edo bestie, pixek bardin izango dira. Baina, bueno, Espainiatik behizan da Euskaldunek dira, eta aukera modun, bai ikusi lehika, jokatzeko. Eta, bai, bueno, lehenko zikusik Euskal selezioa ofizial, espero urte askotako izetien, nire hori pertsonalki posa emotuzte. Eta bizetan egonaz, nire aurre selezioan, lehenko Espainiak jokatzeko aukeri ukineban Euskal selezioa ofiziala esanien, eta bai eskuen euken emon da, lehenkoz, nire bizitzan, baina bai. Eta gero bizetatik ofiziala izan Euskal selezioa eta bizetatik eukiot, selezioen egotiko aukeri, eta, bueno, bakarrik Euskal selezioa aukeratu neban, eta, bueno, printzipio guzti gaitxek, eta kanpun gelditzu naz bertan, eta beste batzuk jokatuko da, eta, bueno, papelon bat eitzen da, meitzet. Iba ikustera jongo naz. Hori, zer da, selezionatzaile bat egon da, multzo batetikan aukeratu dituzte, pixka bat nazio, ze hori simbolismo hori kenduta, da, eramanekin jokatuta jaialibekin, bueno, espadakat aukera honekin, beste honekin ere esan lezakegu horako zerbait dela kirol ikuspuntu batetikan? Kirol ikuspuntu bakarrik beditzen gozu, bai. Nire personalmente, ezin izendot, ez zotelagetan bisotzak eta buru ez. Bueno, beste erabatera pentsetotelako. Edo, bueno, neure edara pentsetotelako. Baina, bai, kirol ikuspuntutik ikusten bostu, bai, aukera bat gisa da, beti. Zeintzuk diren balde batean Espainiarekin da Euskadirekin badakizkizu guk nik momentuz behintzat ez ditut ikusi zerrendak edo ez dakit horren berri ez daukat.
Euskal Selekzionetik jungo die aurretik Aritz eta Einaut, eta Lopez eta Leke. Eta Espainiatik jungo die, Bailo eta Gorka Atain, eta Kosme eta Erik. Eta gero, estatu batuetatik bai Sorozabal eta Langans, Douglas da Beni, ezta? Ikuste? Bai, hori da. Frantziaren aldetik badakigu zerbait? Lengun entzun itxune, zintu ziren, basketa, izan bestia, aurri mentzet Ladutx eta olakan ustot kanpun gelditzu dela, bakit hori. Baina, zin zan, Ladutx eta Ladutx eta baske badakit baietz. Eta hori da, gero urrungo datorren urtean absolutua jokatzeko klasifikatoria da, ala da, Jokin? Bai, ustot, bai, ez puntua gartxia dela, edo, bai. Gero ze puntura arte, baina. Kontutan euki behar da, neskek ere parte hartzen dutela, noski. Nesken arteko txapelketa izango dela. Donostian eta Bilbon ere jokatzen ari dira, ez dugu aztu behar, guai hemen Jokin Arbe, Erik eta Xalegi eta bar, aritzerkia, baina neskak ere Donostien jokatzen dute, hori gogoan euki. Jokin, ez dakit, jarraitu nahi bazu, gure aldetikan, jakin nahiko nuke Deportibon ikusiko zenitun partidak, zer deitzeizu atentzioa, dijoan bezala. Lehen ez datu zena. Peni modozte, gorik. Niri badakite batak bena alegin eitzen dabela eta bestiete bai, Baina, horre erdibidien gelditxua pelotari batzuk, peni motozten, guk ez dugun zerrein, eta peni motozte situazioek pelotari zuen ikuspuntuti bat ez da, ez guk eukiogun arazo bat edo beste gaitxik. Bitxartien sentzitze gazelako gu. Eta, txapelketa batzuk jokatzi ban euri asko gustako gaten. Dudeit ez, Faustok esan da bena eta Miguel Lagunen aurri da jokatzi, nire hori odola borborka ebintxuzte eta atko guztetak gate. Momentuz ez dugu eukeraik. Eta guztako gaten eri, pelotarize pixkat, gauza independentzia hau lez ikustia, eta guk esko bretzi euren hartien deukirezan, tirabirak. Momentu zen askon Bilbora, izatelako zuertau, baina, ez dute deskartetan, oso gustora jungo nase, atzi apur bat eukiezkero, momentu pixkat, lan ez lepo nabil eta zintotelako, baina, bestela nik ustora jutenaz. Partzeko, zinbesteko ikustera. Bestaldetik, Fausto, aukera izango dugu, balda, Donostiako partidak telebistaz ikusteko. Zuzendu nazazu Jokin oker banabil, baina EITBek Euskal Telebistak emango dituzte bai finalerdiak eta baita finala, beraz aukera eukiko dezu Fausto Donostira espazera urbiltzen. Jokin ikusteko telebistan. Gustora ikusiko. Bai, badakigu... Zalegi Ormaetxea, Unda, eta Erik, irene basan Bermion jokatu den partido bat, egon nintzen. Ormaetxeak, Francisco, Gaitxak, Alesen Gaitxak deitu eta partidu jokatzen da bela, eta, jokatu erratzalde baten, han egon nintzen ikusten. Ondo ikusten, Zalegi pelotari handitza da. Hartzen da pelotia... Jokin, ze miritu dakan Ales Ormaetxeak, Begibiztakoa da, hori, erritmoa falta zaiola, pixuz ere esango nuke kiloren bat irabazi dula, ez dakala lehengoko malgutasun ze hori, ez? Baina hala ere, bierrian berrogeita bat urte, eta eman zuen maila eman da ikusita, ontxo, meritua da kamutilak, Ez dut, zertzen apesine duk, igertzen da, Gustavo jakolapio bat, eta ondino, aurreko kuadrutan da, oso arriskutsu da. Gero, danota be, Donosti geldu partidu gitzekin. Ipentzat dut hor gauzen danok, baduko dule ondino, partidutxu batzuk hartu, eta beste puntu bat gehitxua.
Eta, bueno, horrepen ikustot, tanoi laguntiko eskule, baina bai, alese ondo ikusten eman, gainera gozatzen, eta kantxan, eusi da politzen, azkenien, olako edadi neupek firmauko neuke kantxan egotia. Bai, zeren azken finean ustekabean parte hartu du. Ales Goitiak jokatu behartzon, da, bueno, egongo dira arrazoiak, zurrumurruak kalean daude, guk ez geha horta sartuko, baina, bueno, horrek ere ez du laguntzen, De repente, telefonuaren deia jokatzera etorri, eta naiz eta Garmeon da entrenatzen ibili, jontxo, hor baldan ez dezu zer regalatzen, Jokin horre labana hortzet hainetan kinateatze zate, Bai. Hor gau esan da nago, gezatut dute, azte oso bat, bueno, nire, personalmente inguruen daukazten danak, boste dozei egun horretzetagaz, hiru bat kantxan, alegintzea hartzen, da beste bi gitxienez ginai zuen, eta piziko egiten. Boste dozei. Eta hor gauzen danak horretzetaga, irabazi nahi dugu. Baina, bueno, bai faltakuz, alako etxe partiduek. Bueno, gero Hondarrabiaren aukerare hori izango duzu, lehengo urtean txapela jantzi, eta aurten ere beste aukera bat. Bai, hoxe daukete seguru, Donosti eta Hondarribikue. Peni ez di partidu asko, baina, bueno, nire aleginduko naz, neure partetik aldotena eitzen, ondo deltzen, zorbaldi bekonpontzen, eta bueno, tanto honak egin deitzera juten, oitxu guztatzen niri, ez dutena, eta kulo pixkate bon, tanto honak egin, eta akarrekin ondo konpondu eta gustora juti etxera. Segi, animo horrekin segi, eta ez etxi. Azken finean, behin, Fausto, erretiru hartzen danian, bueltarik ez dago, eta jokatzen aizean birtatian, aprobetsatu. Lotan jokatzen esatu dauken artian, disfruten du. Gustaten gauza batek, disfruten du. Nik gure sasoin ez dozuko, gure sasoin. Baina ez du ez azoian... Fausto, jokin edaka ardura bat, taleno izan dut, nahi asko gustatu zaiduela, da gazte batekin jokatu, eta ez norberaren jokoa bakarrik egin, baizik eta transmisio lan horiek egitea. Azken finean, gazteek sasoia daukate, baina detalle bat gutxi batzuk esan ezkero, bere biziko diferentzia egiten dute jokatzeko garaian danik, lenguan Gorka oso eroso ikusi nu jokatzen zurekin, oso. Bakarren bat galduzu noski, baina ez dakit inseguridade sensazio hori etzun inundik ere eman, eroso, eta hor pentsatzen dut badezula merito pixka bat. Ezken euri goize guztetagaten ez. Gaztetxo binitzeni, persineke albo batera lagatie, gozatzie, eta bueno, hortakoa, dukez bere sekretu txupe. Lantzin behinen tonterizian bat edo beste esan, da bueno, ez dakit, presineke bat anok eukitxe gora, ez? Azmauen bida askotan, zelan erun hori, era batera edo beste erun, pelota deze tranquila egoten da, eta bueno, nik entzot tranquila dauenak, hobeto jokatzen da bela. Eta hoize nahi noan Gorka zein, eta egiz esan, momentuz behintzet oso tranquilik guztot, ia horin beste fase baten sartzega, final ertixetan, eta nire lehen dukora, bare bat onterizia esan da, ia tranquilo bizoten. Zu, bere garaian Fausto zen bezala, eta nire garaia zen bezala, aurkariak aztertzen dituen oitakoa zea, partidua jokatu horretik, adibidez, datorren larun batan, Vicente eta Xalegiren kontra, pentsatuta dukazu, ze pelotan botak leheno esan dezu motelarekin, baina, bueno, estrategia bat, aztertzen dituzu aurkariak. Bai, zelan ez. Azkenin, honi alegin zenaz, partiduan egun bat geisha izeten. Aztin zierre ondo entrenetik guztetak jate, entrenamentuan barrun sartzen da nintzako, partidu aztertzie, partidun bertan enbitxua zen gauzak eitzi entrenamentutan. Orduan zapatuko partidu ikustu honek, azteko egun bat geixalez. Eta partidu, egun batera barik, azteko boste dozei egunetara zabaltzen dut. Eta lanak ondo inde erunezkero eta gero urteten bada, ondo, eta urteten ez badaue, tranquila gelditzen az neu, eta
Eta ez dakit, poztasune edo ez da bihurtzen eufori, eta tristuri ez da bihurtzen holan depresio. Eta holan ikusti guztetate gauzak, eta bai, aztertute duket, eta bueno, ia ondo urteten gozku. Batzutan irabazi egiten da, eta bestetan ikasi. Bai ba. Ederki Jokin, eskerrik asko, gurekin parte hartzea gatikan, da, aste honeki sorbalda hori errekuperatu, eta larun batan jotake Vicente eta herriko semea xalegiren kontra ere bai. Bai, eta zientitzote, denpora gehiago ez dukitzi, baina, bueno, gauzatxo batu dugaz egiteko, eta, bueno, zapatun partidu mateitzen badu, eta urrengo begotea zen. Eta gainera, joaten ez dana baldara telebistaz jarraitzeko aukera izango du, orduan horrek ere zuentzako pizgarria da, Jakitia, ez bakarrik bertan daudena, baizik eta etxetikan askok eta askok jarraitzen dutela, beste arranke pitin bat. Eskerrik asko Jokin, ondo izan. Bale, pareja, eskerrik asko zu behi. Ego goaz. Ondo izan. Gehorte. Horto, Deportibon, lenguan, zure ikasle izandakoak sekulako erakustaldia mantzun, ez? Hasieratik ikusten eban, nangoko tanto bizan ez da itxilugarren tanto izan bezan, kostau bat botaban honek, urresti, kanpora esun zan, baina aritzerkiaga, pelotara eltzeko lagunek usan, bizkor korritzen, kostatzen jako berari partidu hasieri eta ez da izaten berentako dena, kostatzen jako, baina usin eban falta izan peloti, baina han egon zan, zare inguruan, prest hartzeko peloti. Harin etorri da, harin etorri da, harin, gaur, ondo ikusten. Ziziko aldetik eta, beti ingurkutzen ez da egoten bardin. Herriko minak gauten didaz, besuko minak gauten didaz, ero lotxartu jozula, ez da egoten gure. Itako haritek, beste eguneko partidu bai, baina horrek jokatu bazan partidu bilak, itako nahiko eskerrak gorka eukida, eta baina beren partidorik onenak ez dira zigin itxean, aurreko partidu bilak, baina beste azkanengo partidua oso. Gainetikan, Fausto, bea onena da, aurrelari onena da, koska bat kentzeio urrengoari, eta gainetikan atzian bentajarekit, zeren gorka aukeran nik uste sendoa dala Ibarluzea baino, ez? Ibarluzeak txukun aritu da Deportiboan. Da, baina igual gorka goitxik bat. Baina, klaro, diferente da, bai, aritzeaz jokatzen da, atelaria normalin gehiago jokatzen. Bai, hori da. Pelota txarrak berak entzen dut. Pelota txarrak, Ibarluzeak eta Zabalak eta jokatu da benin baritzeaz, edo manzik, horrek mutiak maila honai monda baritzeaz. Bartzelonan mutiko gazteak ginen, Floridara aurretikan, 16 urte bete berriak, eta neguan, horre, ondarrez eta Egurbide, eta geratze ziren, orduan zigortuta zeudenez, Euskal Herrian eta Bartzelonan pasatze zuten urtea tximela, txinok eta bar. Eta nola kuadroa murriztu itezan, tarteka partidos kojos, esate zaiona jartze zigun intendentea, badibidez, nita ondarrez, Egurbide eta gogoan daukat, Zarazua markinako baten kontra nola jokatu genuen, eta ondarrezakin jokatzia eta gozamena zan, zeren pelota txarrasko kendu, eta jokatze genuen baino itxura hobea emate genuen, horri eskerrez, eta aritzekin ikusten dut hori gertatzen dela, horre sartzen da botekorri doiek, eta adibidez Del Rioren kontra eta sekulako eskumaka trailazu emate jola da bestiak botekorri do, handik eta hemendik, eta hori lan zikin hori aritzek egiten dula, esango nuke, Bai, lagunari normalin pelota txarrak berak entzun. Gero asko laguntze ontzu, lagunagaz berba etxen da, beren beteran nizia, badagoz
Atzelariak igual ez dakizenak entzuten aurrelariak, alrebez, jalik, eta López batek igual emoten konsejuak, igual aurrelariari, baina ez dakizen entzuten. Jake gustatzen ditutia. Nik neuri betoka ja, betean hau eta gaztiekin jokatzen da, alegin jurari laguntzen da, interesik nibez. Baina, bueno, nik pentsatu, aritzea jokatu da pelota esako, nahi Ibarlutea, nahi Manti, nahi Zabala jokatu da nire lendo, interzioen zileabazik da. Pelota esako, ikusten jaken, gorakadi izbela. Ibarlutea batek, por ejemplo, nintako goraen jau asko. Resto sakerrestua zazpilan ipintxeban. Lehenengo Winter Seriesean, ikusten zen du mutilitala, da muten sakerrestu bat zazpira sortira. Zazpira sortira, diametro bidauko mutilak ez dago. Pontizia aprobetxa berdao, piendun berdu. Eta horrela jarik itxienez, eura dominaten ez azteko. Gabon ez dauko hori. Barluzea ikusten da mutil bat interesa daukola ikasteko. Aritzen laguntasuna bilak ondo konpontzen dira, aritzeri entzun dutaten nahitik, eta dira Ibarluteari, mutilak da ikusten da internet da beste egunin begonitan ikusten Ibarlutean partido bat markinan jokatu gana, Javier da bera, Manfiz esan du bai, Manfi desagertuta dago. Azkenengo txapelketa bizeten ez da jokatu. Mutil bat da, gehien preparaten da denen modura, preparaten dana, asko kostaiak una maila, horra mailara jagatia, eta nire penimoten horre mutilak, zepitxi aukerarik jokatzeko une txapelketak lekitxon ez eban jokatu, lekitxon aurrero kurtin berak irabazi ban, aritzea jokatu ba, baina maila hona emo ba, Winter Series maila hona emon da, hola duitxeaz, eta ez da jokatu, bilu honde. Urreiztik bere biziko lanak eukizitun aritzen kontra sakiak entzen, eta nik ez dakit, ez dazkat goguan, sakarraztuan zenbat sartu zizkion aritzek, hori gaizki sakatu zulako edo aritzen kontra berdin da sake hona baldin bada harrek zuk esate zenion bezala bai edo bai sartu sakarraztuan. Zure diagnostikoa zein da, Fausto? Ezebano, karambu. Ezebano. Bigarren partiduan ezebano, sakik ezin izan beren da. Baina, klaro, aritzeri sartu jakun, sartzen da, eta nabarrura, akustagoa perfecto gutaten da, sartuta sartu. Bestia, esan da, jagaten da. Esan da, pelotin bila, baina, eta bien sartuta zen, eta zebano zerten zebe, nahi esan urrestik, barrura botauta zen, berak ondo botatzen da hori, dejada luzia, ondo botatzen da barrura, da botauta zenak eskiari. Baina gain, ez da bizkorrena, baina ikusi itxen da, da ikusten jakon gugua. Egun honeukioa, deseban eukio, ez garriko minik, ez bezuko minik, nitako ikusen eban oso ondo, fiziko aldetik ondo ikusen eban. Partiduan, eta laurre pelotak, dejada luzi, botauta zenak, zirin izan errezak, daigu ondo botatzen hori zirin aurreztin. Baina, heldu bintzan, gehienetara. Apur bat, urrezte juntzan, apur bat desmoralizaten partidun ziar, baina hori ez da pasabiar, hori partidunek jeekin enberda nahitzea kontrare joan dezeuki kontra, dana emon berdozu ezken dira, eta kontzentratan segidu berdozu zeure gauzak etu. Zakia, bigarren partidun ezeltan, entregaero leku sake, zebazan, ez da guataraten bentsatu, entako urrestik ez da guataraten. Alegin jo berden entzako zakia buru bat luziago, da berdau, ataraten dau batutan, baina aritzen kontratzea, aritzen lautardean hartzen botu, japantu berdintzako da. Hogatu da, zeilean ipintzen botazu, eta zeilean hartzen botu, zeilean ez da hartuko. Atzerotzen monberko ponsuak eta hartuko da, baina ez da handik ez da botako. Lautardean hartzen da aritzek, handik egin zazutik. Bestela, ikusi dituzunen artean, zein gustatu zaizu gehien aritz alde batea utzita, atentzioa zeinek deitu dizu? Nintako barandik
aurrelari modura, Barandik eta, bueno, basket ondo gontan, pareja modura ondo ina. Niretzako Barandik esan. Ondo ibili da. Arrebotera liagaten be, Rebesa da postu bi ondo etxen, arrebotera liagaten, Goixerri, por ejemplo, faltetzen dago, ikusten dago Goixerri, arrebotera botatzen kostetzen dago. Ez da, Barandik ez da pelotari luze bat Rebesa, ez da errez botatzen dut, edo aritzen modurat hori jarra daukun arren, baina, egin izan, postu bi ondo etxen, arrebotera ondo liagaten. Kambi, Goixerri ditza, gehiago kostatzen jaken liagatzen da. Niretzako, aritzen duta, horrelari gunen txapelketu honetan, Barandik etxe. Barandika. Eta gero Baskiaz pareja da, una etxen dabe. Niretzako, bueno, ez dakit. Atzeko kuadroetan Del Rio ikusi nun ondo. Del Rio ondo ibilia. Bai, kantxa ona berarentzat kantxa egokia, Bai. Niri neuri Barandik eta Basket. Finalera horrek gaiako dira. Aurreko batian mezu bat jaso nun Pablo Aramaio ondarruarra Daitonan bizidana, el billarista bere garaian deitze ziotena, eta jarraitzen ditu partida guztik, telebistaz noski, eta esatezia, ze poza hartzen nun, ikusita deportibo, ze naturala dagoen jokatzeko, zeren garaibateko oroimena edo eskapadaz lotak irrizt egitezula kantxan, ez? Ta nik ere, neronek ere, nik ez nituen partida asko jokatu deportibo, baina gogoan hori neukan, beti eskapada puntu bat, eta orain txitsak badago, txulare badago, eta, bueno, behar bada, ez dakit, zuri ze iruitze zaizun pelotak bizixamarrak behar bada? Bizixak, bai. Bai, bizixak egon dira. Eta bat egin zan, estimia zen ja aurreko normal arte dira. Egin horrek ez egoan estimia eta alagora rebotin dango izan, da iru kuadroa dira. Estimia noiz ikusi da hori. Rebesa, bai. Estimia... Bai, pelotan bizixak, bai. Baina, bueno, gaur egunin horretxekin pelotak jokatu da. Bizixak jokatu. Baina, bueno, eurak goitxuta dago ze pelota bizixak jokatzen. Gurik ostengo jako, gu jokatzen gendu pelotakin. Bai. Olako bizilak atara eta ja, raro ibiliko. Bueno, nire dut esan, Gernikara eta egun bat bestera erabiltzen gendu zen pelotak. Gero horren bizilak atara eta ibiliko egin pelotia dezelik nintzen. Bai. Bestaldetikan giro aparta armailetan, ez da? Nitzako deportibo, lehen inuzten dut, nitzako deportibo da, punto bat, aztian behin ikinezkera urtian ziar, guztian ikitxe gozu, aztian behin, bi ezin dut ezari igual, bi igual asko izango litzateke. Baina aztian behin, mira letra. Larun batetan ikinezkera, aztinetatik, gartera egin guru. Hori, urdu gona da, jentasko dago bilu. Nitzako, da ez tiraz esan ber figurarte, nik lehen bezate ban, mutile gaztien nik onenak, bertan ipiniko duzela jokat. Hiru partido ero, horretxenak gaztienak, eta dana emoti dugu kantxan, eta publiku badoia, hori berotasuna publiku emoten da bena. Baina hor beste faktore bat gertatzen da, eta hori baldan, Donostien baldan, aurreko zapatun larun batan ikusi genuena, ez? Bi partida jokatu ziren, eta bigarrenean, frontoia ia ustu intzan. Publikoari bi partida eskaintzia, are gutxiago datorren larun batan baldan, 3 partida izango dira, bat neskena, eta beste bi mutilena. Niretzako ere, sexamar bezala itezait bi partida otxugea, hori partida bat ikusten, egin bat, eta orain, zesanik ez, publiko berriaren zat, hombre, akontezimiento bat baldin bada, Gernikan Winterrarekin gertatzen den bezala partida bakarra, zapore honakin sartu eta bukatu, orduan, arriskutsua iruitze zait, gaur egun partidu bat baino gehiago eskaintzia.
bueno, bai, bat baino, ni bai, bi ipiniko neuke, Baina pasatzen dena, honetara, jokatzen da modura, 15-eko bi, eta gero empatatzen bada, bostera, dagozen deskantzu, niretzako gehiagi deskantatzen da. 15 tantora, partido baten. Eta hirugarren setean, hirugarren tantoan, eta hori nik, baten batek esplikatzen badit arrazoia, behar bada ulertuko dut, baina hola, bai enpresa batek eta bai besteak, berdin. Hirugarren tantuan, 5 tantutara deskantzua, behar bada egongo da arrazoire bat, nahi zaite burura ez erretortzen. Bestaldetik Fausto, neskek jokatzen dute. Ze iritu zeizu nesken jokoa? Nesken jokoa, gustatzen. Nire zen, neska bat asko maia, legitxon ezagutzen da, amairu urte dukin, dago, aztia da. Igual amairu izan dut, igual amalau dut. Baina, bueno, aztia da. Lakoaz postura batzuk oso onak. Igual faltaziakoa momentu batzutan, bote korridora jutekeran da, apur bat, biderdean gelditzen da, gelditzu zen pelota batzutan, baina. Peloti sartu, eskerrek urman, ganeza, sondoa kara pelotia, asko guztetik da, hori neskia asko guztetik. Elaia eta Frida pelotarizia da, butaten ja. Frida niretzako, Frida daka eskuma, bai mutilen artean ere konparatzen hasiko bagina politena. Nola manejatzen duen neska horrek eskubia. Erdi albotika nola emateion, oso movimiento swing egokia irutze zait. Asko gustatzen zait. Bai. Beste aldetikan niretzako neskentzat olako kantxetan jokatzia kaltegarria da. Epe luzera begiratuta berritxun ez ditut ikusi jokatzen, baina iruditzen zait halako kantxa batean edo Tolosako Beotibar batean egongo dira kantxa gehiago, askoz gehiago luzituko luketela neskek eta desarrollatuko luketela beste joku bat, orain ematen du askotan errebesakin hartu eta sekulako pelotakara jo eta erditantua da, behin kontrarioa gainditu ezkeo, tanto erdia da, eta horrek ez du laguntzen jokoaren bizitasuna, bai, Helenak eta beste aurrelaria lenguan ni zenoikin naztuten bez. Elaia. Kostadiluare poliki manejatzeu, eta hori ze poxa ematen duen, ez bakarrik atzea jota, tanto baizik eta kontxo, tartekare badagola gatza eta piperra. Bai, bizak, Elaiak eta Helenak, bizak ondo manejatzen da. Ondo manejatzen da. Eta pelotak izak dira, pelotan ni partidu asko gustatzen neskena. Otxe beti, ni joko zikina ez gustatzen. Nahi joko zikina, nahi dut esan, pelotik gelditzen da nien, gelditzu berdan nien baino gehiago, niri hori gustatzen. Ikusi neban hori ikusten. Gabezan sartze bezazoian, Fridak eta Elaiak asko gelditzen dut pelotiak. Gabezan, pelota apur bat, txarto gelditzen duzurien apurtxo bat gehiago, bai, hori dano gelditzu dugu, Baina, dago denpora bat, baina hortik ez da urten bihar, ditzako pelotia, gabezan sartzen bakotxean, pelota txarra hartu badozu, baina pelota hona hartu badozu, ez dagoa zuen bez, denpora gelditzu biharri. Hori dator gaur egunin, lau pauso emoten da bizienak asko gelditzen, ordu zen pasatzen da, horredi buena emoten, horredi espadotzen moten falta, honeri gelditzi jaitxek apurba gehiago bestuzten moten. Baina hori ez da, batek konpondu dira. Kantxa motzagoa jokatuko balute, behar bada garbiago ez lukete jokatuko, hain atzea botatzeko esfortzu egin behar dute, orduan, karo, ez bakarrik besoak luzatu, baizik eta azten bazea 2-3 pauso ematen, beti, ematen du atzeago botako dutela, baina, karo, oso luzeitez aie kantxa. Maiak eta Helenak, ez eren gelditzen, gehiago gelditzu berda bena, baino,
beste bizak, Fridak nahiko garbizia da, normalin. Frida nire bizak, rebesa be ondo hartzen da, baina apur bat, peloti apur bat, sebanin hartu nintzako, asko gelditzu da. Finalerdia, Barandika eta Baske, Ladutxe eta Del Rioren kontra. Partida borrokatua, Bai, bueno, segun zelan datorren Ladutx da, ondo datorreni, pelotari politxa da ikusteko, bizizia pelotari bizizia da, fizikamente ondo dago, baina opariak etxen datorrenean, nik Danian ezagutu nun behar bada ikusita ukiko nun, baino egunero jokatzen Danian, han izan nun itzanean bere lehenengo urtean, da, ikusi nun funtzio bat jokatzen, da, temporadan hasiera zan, da, nire artian, honek ingo du, erikek eta egitezuna, ez, bastar guzti txikituko ditu, honek danak erabaziko ditu, bai binaka eta bai banaka. Gabean ikustea jun, da urrungo egunean jun, da nire artian, hau ez da pelotari berdina. Ziero, kanbiatu eta egunaren arabera, bitxia benetan. Daukoz, ikusten duzu, rebesa, eskumia, hainkak bizkorrak, batzutan ikusten duzu, eta pelota zailak sartu eta dana, baina dartu moton eta pelotiari indarra dauko eta dana, baina pelopeste egun batetan ikusten duzu, eta upari bat bestina, eta horrek partidu txalan dira basiko. Del Rio, ondo ikusi do, Del Rio, lehen atzelaria, Del Rio, atzelarietan onduenetariko, onenetariko, ondo ikusi. Deportibo bere kantxa izan behar du, Bai, laguntzun, torre frontoiak berari lagundu zuen, baina ondo ibili da. Hombre, Ladun, ondo badato, bueno, kapera irabazteko, dut ikusten, zin jabenik irabazi, lehen euri, Barandika Baske. Bai, pareja. Bai, txango da partidua, bueno, Erkiaga guri, Gorka, Barandika Baske. Ditzako, da. Baina, Laduz da Del Rio respetu. Nik Laduz segun zelan dut. Bueno, Del Rio beba txapelketan ondo ibili. Jokatzen badago txapelketan emon da ben nivela, Laduz ondo dator, bueno, berri imun. Bueno, datorren barikuan ostiralan ikusiko dugu. Eskarrik asko, Fausto, Torio du behar dizut, zeren Jesus Zuleikarekin eukitako saioa, naiz eta 2 ordu eta ez dakit zenbat, 12 minutu edo izan, ikusinetako eta entzunetakoa da. Beraz, horrek zerbait esan nahi du. Eta beste saio bat egiteko ere, gomidatu izuet. Ez, kostadilua aparte, izango zerbait, ez, hor motxilan. La pelota kontun bada bai, beste gauza bat egin bolet. La pelota bai, pelota kontun bat den. Muy fresco. La de Jesús, bueno, ya animate mucho. Vale, ondo segi, Fausto, eskerrik asko, beste bat arte, agur.